hemen gaude, garai hartako herri irratian Iñaki Zubizarreta eta biok. Noski, gazteagoak ginen, ez da? Horrentxo 40 urte izango da. Seguraski, aizu, baina ez guapoagoak, Bueno, ile zubilek eta zeite du, Ba, ez, eta orain gauz asko gehiago dakizkigu. Hori bai. Beraz? Iñaki eta Txaro, zeratako saioak egiten zenituzten hemen Donostiako herri irratian? Era guztietakoek, kulturakoek, aurrentzakoek, geosariketak, elkarrizketak. Bai, eta nik aurkezten dituen batzutan, hori zinemaldian eta jasaldian, eta nik egiten nuen euskeraz, baina Iñaki zuzentzen zizkidan gidoiak. Zuzendu, bai. Euskara ikasteko saioak ere egiten zenituzten, bai, euskaraz ikasten ari zirenentzat egiten genuen egunean zehar sei bat atal ziren goizien, ordu betetik ordu betera informazioko zeak, poliki hitz eginez, eta gero izaten zen arratsaldetan ja bertso bat edo bertsolari bajarri, haren bertsu esan, poliki, eta gero aitu bertsua, edo poemak ere bai. Egunero, ordu honetan txe, kantaz, lehiaketaz, ipuinez eta diversioz beterik abiatuko den... Seiterdietako trena. Bueno, neukere urte batzuk baditut, eta gogoan daukat, zuk Txaro, garai baten, bai gazteleraz da bai euskeraz, publizitate kuña, ez dut esango guztia, baina gehienak egiten zenituela. Egia da, ni publizitate asko egin dut, eta gaine gustatu egiten zitzaidan egia esan zet, antzerkitxo txikiak bezala, eta, bueno, egiten nuen, hemen denetatik egiten genuen. Da, publizitate egitetik eguneko honemesteko bat edo kobratzen zenuen? Ez errez. Ordutegi jen sartzen zen, eta ez zen. Keba. Hor musikalde lan handile egiten zuen Rafa Brize. Bai, iragarkiletan. Eta gero teknikariek ere oso nazien. Oso nazien. Lutxi Barkin, Mari Carmen, Beriain. Argazki hau, lokutorio baten aterata dago. Bai. Ondo iruditzen bazaizue? Barrura joango gara. Oso ondo. Igual, hausia izango zen gaina. Bai, hausia izango zen segurazki. Aurre. Haueto bat egin zen. Dena den, Txaro, zu ieiak esan genezake kasualitate utze sartu zinela herri irratian, ez da? Bai, sartzen nintzen kasualitatea. Beira, nire lagun minena, segurazki, Maite, zaletasun izugarria zuen. Eta anuntzio bat ikusi zuen, iragarkian, eta jartzen zuen behar zutela herri irratian... Esatariak edo. Eta bera etzan hau sartzen beha bakarrik etortzen, eta orduan esan zian niri. Berarekin etorriko nintzen. Baietz, etorri nintzen, berarekin, eta han izenak ematen genituen, eta ni onduan nengoela, esan eta zu, eta... Bueno, eman nun nire izena, baina nun ez da asmorik etortzeko. Eta orduan deitu ziguten azterketa bat egiteko. Eta etorri nintzen, eta kasualitatez ere, ni izan nintzen aukeratuta. Eta sartu nintzen, eta hasi nintzen irratian, eta gustatu zitzaidan, eta hortxe 50 urte. Maite izan zen Iñaki Gabilondoren lehenengo emaztea. Eta, lagunak ginen, eta garai bat, momentu batean behar izan zuten norbait zuzentzeko herri irratia. Eta orduan, nik esan nuen, ni badaukat lagun bat oso, oso jaioa eta balio duena, eta orduan eman nuen bere telefonoa, deitu zioten, eta honea etorri zen, zuzendari bezala, ez da, herri irratira, Iñaki. Kuriosoa da, nola bizitzak nola ematen ditun bueltak, ez da, zebirak ematen ditun, ez da? Begira, urte haiek uste dut beste batek ere gogoan dituela. Bai? Bai. Aupa, Txaro. Cuántos recuerdos, ¿verdad? ¿Cómo no voy a recordar aquel tiempo en la radio, juntos, los dos? Yo era director, pero sobre todo éramos amigos, había entrado ahí, tú abriste aquella puerta. ¿Quién nos iba a decir lo que nos esperaba luego? Y ese banco de la Concha, donde nos conocimos, mi cuadrilla y vosotras, tú, Rosita, Rosa, y Maite, la madre de mis hijos, tan querido. En fin, recuerdos absolutamente inolvidables, como tantos otros que podríamos ahora hacer. Yo te mando un beso enorme, Txaro, un beso enorme. Y te doy las gracias, eskerrik asko, Txaro, zurekin bizi izan didan guztiagatik.
Ai, que xolete. Eskerrik asko. Haze sorpresa. Bueno, gustatu zaizu, ezta? Bai. Zenbat gauza, bueno, gauza asko pasa genituen elkarrekin eta... Irrati munduan, Iñaki Gabilondo izar handi bat izan da, baina zu ere bazinen bere garaian, eta irratitik kanpo ere, hainbat aurkezpen lan egin zenituen zuk, eta baita Iñaki Zubizarretak ere. Bai, jasaldia, 11 urtetan edo aurkeztu nuen zinemaldia ere. Hondartzan animatzaile ere, ibilita zaudela uste. Bai, label epok edo egiten zen hemen Donostian, eta orduan Xabier Otaegirekin eta mozorrotuak beti, Inauterietan ere bai egiten genituen saio. Xabierrekin dauzkat, argaziakola txinatarrak, bueno, ez dakit, gauza asko egiten genituen, bai. Joiz, zenbat denbora ez nitzala... Bai, kontrako estarria egiten da. Airean ikusten dut nik askotan. Ikuste duzu. Eta azpimarra ere bai. Hombre, nola ez. Maialen eta Txaro, zuek aspaldiko urteetan lagunak zarete, lagun minak, baina irratian ezen duten elkarra ezagutu, ezta? Ez, begira, Ramon Labaienek antolatu zuenean Euskal Telebista, pentsatu zuen, bueno, jendea prestatu egin behar dugu horretarako. Eta orduan eskola bat antolatu zuen, eta eskola horretara Maialen etorri zen. Ni kasualidadez joan nintzen eskola horretara gainera, izan ere eskola horretarako sarbiderako azterketa egin zen nik ikasten duen ikastetxean, ni orduan egiten nintzen KOU edo UBI. Eta esan ziguten arratsalde hartan ateratzeko beste pertsona batzuk etorriko zirela azterketa hori egitea, eta ni geratu egin nintzen. Eta geratu nintzen, eta aprobatu egin nuen, 17 urte neuzkan. Eta horrela izan zen, eta orduan eskolara jo nintzen, eta gero bukatu nuen KOU, gero jo nintzen unibertsitatera, baina bi gauzak bateratu nituen, eta antxe egin un topo Txarorekin lehenengo aldiz, eta gero Herri Irratian, eta hori izan zen. Ni irakasle bezala, orduan telebistari buruz ez genekien, baina irratiari buruz, bai, urtetan lan egin da. Eta irakasle oso on bezala, besteak beste, unibertsitateak eta normalean orain arte landu ez ditun hainbat gauza jarri zizkigulako mahai gainean, ez da? Nola hitz egin, nola arnasa hartu, hemen oraindik horri buruz gauza gutxi genekizkin, eta beraiek zekizkiten, baina, bueno, nik uste Kataluniatik etorri ziren emakunde haiek, eta ortofonia, dikzioa, teatralizazioa, gauza asko erakutsi zizkigutela, eta Txarok hori euskeratuta ematen zigun, ez zegoen ezer, eta oso baliogarria izan zaitura guztia, alor hori besterik ez palin bada, bizitza guztian, eta gero Txarok erakutsi dizkidan beste 1000 gauza. Gero irratian elkarrekin egon zen. Claro, gero Herri Irratira etorri zinen. Eta Herri Irratian bai elkarrekin lan egin genuen, eta bueno, han beste saioak egin genituen. Bueno, ze ondo pasatzen genuen, ez da? Oso ondo pasatzen genuen, egia esanik oso oroitzapen ona daukatandik. Irratian oso gustora zenduten, aipatu duzuenez, baina zuk Maialen telebistarako pausua eman zenuen, eta Txarok ez, zergaitik, azaldu iguzue? Bueno, Txarok urratxo batzuk egin zitut telebistan. Kaixo, Gabon guztioi. Nortasuna agerian programaren beste saio bat dugu hau. Txaro Arteaga naiz, batzuk ezagutuko nauzue, beste batzuk ez. Beraz, esango dizuet, Donostiako Herri Irratian 24 urtez lanean aritu naizela. Gero bikoizketan lan dezente egin zenuen, eta saioren bat ere bai, aurkeztu, uste dute itxasoa edo horrelako saioren bat. Gauzatxo batzuk egin nituen, deitzen ziaten eta enitzan ausartzen ez eskorik ematen, baina telebista ez dakit. Neri irratia gehiago gustatzen zait, askatasun gehiago ematen dit ez dakit, eta bai, deitu ninduten, baina ez dituzte balio dudanik horretarako gile esan. Kaixo, arratsalde on guztioi. Entzun dituzuen soinu hoiek egunerokoak dira gure kostaldean, baina ez hain arruntak Euskal Herriko beste bazter askotan. Dena dela, saio honen aurkezpenik egokiena direla esango genuke guk. Bikoizketan, Bikoizketa bai, asko gustatzen zain. Nik uste egin ditudan lanen artean, gehien gustatu zaidana bikoizketa izan dela. Ni antzerki da xente eginen,
Eta, bueno, asko gustatu izan zait. Eta gauzatxoak egin ditut, marrazki animatuak, dokumentalak, eta bai, eta paper batzuk ere bai. Ez daukat Adolfo Enriqueri buruz hitz egiteko gogorik. Eta gainera isildu zaitez, goien dago eta entzun egingo gaitu. Biak isilik zeuden azkenik beraz. Kukuak 3 aldiz kantatu zuen, 11 laurden gutxi zirela iragarriz. Badakit zer egingo dugun. Whisky kopa bat aterako dizut, barrenak ondo epeltzeko. Bueno, txokolate saioan zure panpinarekin egiten zuten ostera ez zitzaizun gustatzen. Beno, ez da hori horrela ere. Gertatzen dena da, gu saiatzen eginela emakundetik pixkat estereotipoetik aldentzen. Eta justu nire personaia jartzen zuten, estereotipo hutsa. Osa, gizonen kontrakoa beti gizonekin asarre. Andrea, jangoikoaren izenean, urrundu zaitez pixka bat, mesedez. Nolakoa zaren, Xavier? Mundu guztiarekin paktatzen zabiltza? Eta nirekin ez duzu ezer jakin. Eta, bueno, deitu nuen esan ez, este hola modu oso honean esan ez aldatzen zuten, baina nunbait edo etzekiten edo, bueno, egia da, saio horiek, txokolatek, saio horiek diala, estereotipoa direla gehiena. Bai, ni adibidez txina saltzen ditzen, super txina. Nahi pozine hone, oso polite egiten zuten, baina neuzkan begi batzuk, erabat txinoa. Bai, nik uste exageratzen dutela, eta ala behar du izan, baina, bueno. Emakundeko zuzendari zinela, Maialeni sari bat eman zenion. Bai, egin zuen saio bat oso... Adosen egin genuen saio bat, serie bat egin genuen, gizon eta emakumeen arteko berdintasunarena, baina saria jaso zuena izan zen, gizonezkoak nola kokatu berdintasun egoera berritan, ezta? Eta, bueno, orain gero eta gehiago hitz egiten da, gero eta gizon gehiago ari dira taldeka hortan lanean, orainik ere lan asko dago egiteko, baina tira orduan berritzaile xamarra izan zen, eta horregatik eman ziguten. Bai. Dena den emakundea aipatu dezun honetan, nik bai aipatu nahi nukela, niretzako Txaro esan dugun gauza horietan irakaslea izan da, baina irakaslea izan da bizitzako beste zenbait arlotan ere. Kontuan izan behar da ni 17 urtekin irratira joan itzanean, derrepente munduaren aurrean jarri nintzen, ez da? Eta helduen mundu hartan aurkitu nun Txaro, batetik lezea etzun egin nahi, eskua luzatu nahi zuen. Berak enin nun inoiz tratatu bigarren mailako norbait bezala. Beti erakusten, beti zulorik egonetzedin generazio bat eta beste irrati generazio bat eta besteren aurrean. Zekin guztia erakutsi zidala uste dut. Erakutsi zizkidan bizitzarako beste gauza garrantzitsu batzuk, berak emakunde aipatu du, eta emakunderen baitan ikusi dugu Txaroren lan feminista egiten, ez da, baina aurretik egindako borroka bat zan, aurretik oso mamitutakoa, orain abortuaz oso errezitze egiten dugu. Berak niri abortuaz hitz egin zian oso argi, oso klaru, oso ondo garai hartan, eta badira 30 urte hontaz ez orduan, niri Txarok eman zizkidan bizitzarako beste arma batzuk beti esku artean izan ditudanak eta oso garrantzitsuak iruditu izan zaizkidan. Enekien hori. Bai. Gero behin esan zenian, zapata grisak jartzen dituzten gizonak ez zaizkizula bat ere gustatzen. Baina ni hori beti kontatzen diazu, eta noiz esan zen duen hori, noiz esan nuen txotxolokeri hoi. Nik zapata grisa jartzen dituzten gizonak ez zaizkizula gustatzen. Ez da sinisteko. Bueno, Txaro eta Maialen, telebista munduan behintzat berdintasuna lortu dela iruditzen zaizue? Nik uste berdintasuna ez dela ia inon lortu. Eta funtzio publikoan edo leku batzutan, bai, berdintasun baldintza batzu daude eta maila bateraino berdina gera. Nik uste dut oraindik azkeneko urratsa ematea falta dela arlo horietan. Asko egin dugu, baina asko dago egiteko nire ustez. Eta egingo dugu. Bueno, dudarik ez da. Bai.